preste gaude, ze azken asteetan egindako lanarekin, ba, bai pentsatzen genuen udalagintariak entzengo zutela benetan gure eskaera eta etorriko zirala parkea ezagutzea eta konbentzituko genitula, baina ez dira etorri eta orduan beraiekin erre jarraitzen dute eta bueno, ba, onartu egin dute. Baina bueno, hemen dengu ere bai berriro ere gogorazteko ez daudela ados, parkea defendatuko dugula eta babestuko dugula eta jarraituko dugula hori egiten. Udalak dioen gezurra jende guztiari plazaratzeko, ze gezurra da esaten dutenean parkearen eren bat bakarrik modifikatuko litzakela, denok dakigulako bertan urbanitzatzen hasten direnean ba, parke guztia suntxituko dutela eta mesedez eskatzen diogu ez ibiltzeko horrelako narraskeriak esaten gezurra delako. Sinadura bilketarekin ere oso pozik gaude, 2600 firma baino gehiago jaso ditugu oraindik eta irekita utziko dugu ba, donostiarrak gure ekimena ezagutzen dijoazen nenean ba, atxikipenak lortzen jarraitzen dugulako. Eta bueno, zita oso garrantzitsua daukagu igande honetan 28, goizeko 10:30 elkartuko gera parkean familia argazki handi bat egiteko eta esateko udalari ez degula nahi hor eraikitzea.